Ei, itxaso, zemo, aspaldiko, aspaldiko zen gabe. Ondo, hemen txe, goizten bisitauki etizte bakin, da, garagardo bat, hartu mazkala horretik. Zurizoak hainbeste demora eta gero barruan jarraitzeo, eh? Bai, bai, bueno, guain mentzete Euskal Herrin. Ia estandar duzin zeon, da, zerbeta, bai, guar, diarro ez zin, zen hartu zen. Zentako asko zobe, baina alare, espetxe guztik antzeko bizango, eh? Bueno, ia zizu bat mitiko kerren entzion, aurten bigarren gradun dago, kide gehiokin, irrati eta telebizten euskera zituzteko aukera dauke, polikiro legia eta zen dut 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 apunta da, así que bueno, si no te veis con el que baño, da, zerbait. Eta, ze se marri zuen, baimena eman diote zentzun de, irugarrengo gradu asko atzegotatzen ari dira. Ize bai handik ez, eskadon arren, eh? Alare bere kide batek atzeak hartela gulta garra izan, no? Irugarren gradu dira egitea parreta. Eta, elegitea zein egoa? Ba, bak, ez dut, betiko, nire beti ez topo partzen nahi dira. Alare, ize bat akideek legedi arrunta jorratzen nahi dira, talgu espeneko legedi berezatiko lan nola bai libreatzeko, baina sektorea zerako inerentan oa indik, sekulako inertzio dara egoera baitiko zen. Jo, ze amorrazioa. Bueno, ia zerreza erdi utxi dut, duzu? Bat atako izutela? Utxe, nik guen dio erdi betea ikustet. Etza bazto gauztak erdi utxik ikustet juna itako izango. Bak izu, betiko lepotik buru, eh? Bueno, igual arrazi ez, berrik ezan astu beha eta daneko epen guztet zerbeza. Izen nahi duzu zerbeza normala, berezie? Normala, berezie, rusia, tostatu, beltza, igual dio. Zupare bat eskalta etxe izan zen nerekin, kompaini behar eta, bide laune. Iraiaren hogeita behatzitik urriaren batera, beha zengo gara ardo festa. Animatu zaitez! Maite zaituzte gulako bai, behar zaituzte gulako bai, etxean eta bizirik nahi, zaituzte gulako etxerat, etxerat. Zaituzte gulako etxerat, etxerat.